Alaitu aurpegi horiek. Euskal Herriko patata tortilla onena. Probatuko dezue. Haze itxura ona. Xa, badakit ez dela abesten genuen gauan gaua, baina... Gautxungo gaua izan da beti. Gorroto ditut gaunak. Egu berri ipuin horretako marmartia ematen duzu. Nola zuen izena? Mr. Scrooge. Mr. Grinch. Mai sartzen ari garela. Gure garaian, urtero pelikula bera jartzen zuten. Que bello es vivir. Gautxungoan txuribeltzezko filma buklean. Planazo. Mr. Scroogeen iguala. Bitxori, patata tortilla oso goxua zen. Gelara no. Itxoen pixka bat. Ze, briskara jolastuko gara? Briska? Ze ideia ona? Bitxori, modu ironikoan zen. Egu berri kantak abestuko ditugu esatea bezala. Ta zergatik ez. Ba, hau ez delako gauan gaua. Gautxungo gaua baizik. Eta hau ez da familia bat. Ala nola patata tortilla jaten amaitu dugun penagarri kuadrilla baizik. Baliteke, gautxungoa izatea. Baina ni pentsatzen ari naiz nola egongo nintzen errezintzean. Ta ni nahiago dut hau. Patata tortilla jan nire lagun berriekin. Eta orain barkatzen badia zuen nire gelara no. Bai, badakit pasagin naiz. Bihar eskatuko jot parkamela. Pentsatzen ari nintzen, okerragoa izan zitekeela. Duela 15 egun etxetik botea bergintuzten. Ba, ni pentsatzen ari naiz, 15 egun barru okerro egongo garela. Ezingo dugu zorra pagatu. Bueno, kontatu iazuen nola amaitzen den ipuina. Zipui. Gabona gustuko ez dituen tiporrena. Bazkenian, gustatu egiten zaizkiola. Ala, ama, spoiler. Banekien. Banoa. Inesa, zuet zoazoera. Hemen txegeratuko zara ratutxu batean gurekin. Karteta jolastuko gara eta gabonetako kantak abestu egingo ditugu. Hemen txe, amatxoren ondoan. Bai eritxe ama. Gabonak pila gusta ez ezkit. Primeran, tortilla jan eta iso. Zer da hori? Nik ez dut ezarrentzuten? Berriz. Oin bai. Etorkizuneko nire espiritua da eta nire bila dabil. Bota ingo gaituzte. Horra, gure olentzero, pipa hortzetan dula eserita dago, kapoiak ere baitu arrautzatxuakin, bihar meriendatzeko boteillarduakin. Gabon guztioi, baita zuri ere. Oparitxo batzuk ekarri ditut. Toki pixka bat egingo mesedez. Hau da nerea. Ze izango da. Ui, ama, zurea da, zure izena jartzen du. Ai, ze polita. Tatailarekin asmatu duzu bitxori. Buah, drona montatzeko gida. Eskerrik asko, bitxori. Ui, gozatuko duen norbait bakarrik falta zai. Muna, ama, ez zaitez animatu. Ireki zurea. Bi esker. Bueno, ni jazera noa, Ez, etiketak eskendu. 15 egun ditugu bueltatzeko. Eta etiketak bertan egon behar dira. Baina, bueltatu behar diren erregaloak ekarri dizkiguzu? Intentzioa da balio duna. Eki, 15 egun dituzu liburua irakurtzeko. Eta pelikula orain ikusiko dugu. Eta gero, DVD-a. Raiatuta dagoela esan, bueltatuta listo. Ze? Orain ikusi behar dugu hau? Nik paso.
zaporea. Ba, lasai berriro. Aterako dina, ondo aterako duen, lasai. Zakinat, ez duen ondo geratzen. Sar naiteke? Aurrera! Kaixo, Goiatz. Kaixo. Ongi etorri, Inesaren santutegira. Erakutsiko zionagu abestia Iremari? Flipatuta dago, ez da pentsatu ere. Zabesti? Cover bat egiten ari gara, YouTubeko kanalerako. Enekien kanal bat egin bertzen dutenik ere? Ez zion Iremari kontatu? Bueno, sakaturrek, mesedez. Bai. Hemen? Bai. Listo. Ba. Begitxoiekin beiratzen zenidan, esan ez bezala ez zaitez joan. Ta ni zure gogoz berriz, buelta emat... Ze? Kakazarra. Nahikoa da ez da ideia hona izan, itzali hori. Maneri izugarri gustatu zait. Baiet. Venga, ba, azkena, aterako dinagu. Ni Espainiago bezala, bale? Zain xamarra da hori. Bai, lasai. Bai. 1, 2, 3. Begitxoiekin beiratzen zenidan, sanez bezala ez zaitez joan. Ta ni zure gogoz berriz, buelta ematerakoan, sentituz momentu oro nola... Joder, ama, utzi mobil puta hori, gustatzen ez pasaizu joan zaitez. Ez da hori. Ama, martxa. Mesedez. Tia? Taik, nahikoa du. Venga, ba. Azkena, bale? Bai. Begitxoiekin beiratzen zenidan, sanez bezala ez zaitez joan. Ta ni zure gogoz berriz, buelta ematerakoan, sentituz momentu oro nola. Zure usaian igandik badoan, eskua poltsikoetan eta zure zaporea hoan, zaporea hoan, zaporea hoan, zaporea hoan. Badakit ez dela munduko gozaririk sanoena, baina gaur hilerokoa jetxitzait eta gorpuza txokolata askatzen dit. Nik ez dut ez zer esan. Baina, pentsatu duzu. Ze? Oain azpititula dauzkat kopetean? Begira, erabat asmatu duzu. Ez dakizu zer daukadan buruan. Gegara noa. Segi, ondo eskutatu zureko bazuloan. Jakin daiteke ze arraio gertatzen zaizun? Zure ez den txartel batekin ibili zara? Nire gauzetan zoko miran ibili zara? Erantzun galdetutakoa. Ez dauka gogorik. Zer? 3. gradu egingo didazu? Atzo nire bankuko lankidoi batek mezutxua bidali zidan. Esanaz, kredito bateko 2.000 euro gastatu ditu dela. Ta ni dakidala nik ez dut alakorik egin, beraz, zu izan zara. Inesa. Sekulako kakanastean sartu nahi zama. Dena itzuli behar nuen. Baina, ratxa txar bat izan dut. Bueno, egia esan, honegia hori izan da arazoa. Online, honez, pokerrean jolasten. Pokerrean? Ama, oso erreza zen, oso erreza, eta dirua behar genuen, eta azkenan dena galdu dut.
esan zerbait. Min gehien eman didana ez da gastatu duzuna. Nigan konfiantza ez izatea baizik. Nik uste nuen gure artean dana kontatzen ginela. Abai, dena kontatzen diogu elkarri, hori berria da. Nire bizitzan olako den arrastorik ere ez daukazu. Bai, badakit. Nik ez dut uste. Oso guaia zarela uste duzu. Baina zure aurrean zer duzun ere ez dakizu. Okertzaude. Ondotxo dakitze gertatzen zaizun zure ama naiz. Ha? Ama izateak orain superbotereak ematen dizkizu, dena dakizu. Ez, dena ez dakit. Baina badakit, Goiatz zuren eskalaguna dela. Inoiz esan ez badidazu ere. Kale, Goiatz ez da neren eskalaguna. Uste nuen. Hori da zure arazoa. Gauzak hala edo hola direla uste duzula. Besteok zer nahi dugun badakizula uste duzula. Kontrola izatea ni babestea dela uste duzula. Egiaren jabez darela uste duzula. Ze? Elkarri moko kasteko garaia da? Nik ere badaukat zer esana. Egun osoa hor gelan ezkutatuta ematen duzu. Eta zuregana hurbiltzen saiatzen naizenean. Horma jartzen duzu gure artean. Eta egia da, aitaren eskutatzen saiatu nintzela. Eta agian, enuen hori egin behar. Baina benetan, nik enuen berek iratsa zuregana iristerik nahi. Baina agian iritsi behar zitzaidan. Agian erabakiak hartzerako garaian erekin kontatzen dezula jakin behar dut. Agian jartzen dudan norma hori, zugandik ikasi dut. Sentimenduak erakuste haulen kontua dela erakutsi didazulako. Ez, nik ez dizut hori sekula erakatsi. Ama? Horrela bizi zara. Ni nire gelan sartzen naiz, baina zuk ere baduzu zurea. Ez dituzu galderak egiten badakizulako zein den erantzuna. Ez didazu inoiz maite nautzula esan. Ez delako beharrezkoa, beti berdi. Uste dut, zulotik atera garela. Uste dut, xagoak katua harrapatu duela. Lesbiana zinela uste duen. Eta lesbiana naiz? Baina oentxe esan duzu Goiatz ez dela zure neskalaguna? Hori esan dut, ez dela nire neskalaguna. Ikusten nola lotzen dituzun gauzak. Baina nahiko nuke. Zer? Nire neskalaguna izatea nahiko nuke. Esan diozu. Ixa, saiozu. Ez izan ni bezalakoa. Hautsi zure horma. Ixa ditu didazu. Jakina, hori da zure izena. Ez didazu Inesa ditu. Xaxatzeko egiten dut. Jakizu gustoko dudala Inesa ditzea.